Lagunok, gorbea zuzien baino lehenago, txoriene zuzien egingo dugu, eta biharko pista batzuk emango izkizuegu. Zuetako asko, aurrean zaudetenak lasterketan ateako zaete. Eta gaur egin behar du menua, esan, normalen astelenetan hementik beti kirolarien dako menuak, eta bakizu, harta txikia, kinoa, arroza, pasta, zozoak garen, korrekalariak egiz esan. Baina gaur egingo du, lasterketa ondoren hartzeko zerbait. Eta, bueno, hemen, aurrena egingo duguna da, hau nire bihurrikeri txiki bat da, utziko diazu ez, nik gorbeakin enekien menua nola lotu, eta gure gazte garaietan parrandan ateatzen ginenean, sasai bertan atea zen, botatzen zuten beti txiste tonto bat, gorbea zan da, gaseosa Cruz de Gorbea. Eta hortik tiraka ingo duguna da, lasterketa ondoren likidoak eta rekuperatzeko sangria bat ingo dut, eta pikoteo bat. Sangria berezi bat ingo du, azkenean sangria bakizu izaten da normalean gaseosa pixkat, gehi ardaua, gero fruta batzuk eta botatzen zaizkio, azukre pixkatera. Gu fruta bota beharrean, botako izkio ingo ditugu isotze kubotxo batzuk, hemen laranja zukua daukat, melokotoi zukua eta fruta gurrien zukua. Hauek ingo ditugu kubotxotan, izozgailuan sartu, eta ero sangria honi gehituko izkio. Hauruan gehituko zegu fresko, eta hori. Gero pikatzeko, noski, proteina pixkat jarriko urdea espiko pixkat. Urdea espiko jan beharrezkoa da, zona gainera. Koipeak behona dira, orduan oliba batzuk, baltzak eta berdiak horri oliba pixkatekin naztuko ditu eta gatz lodi pixkatekin. Arbendolo batzuk sartuko ditugula labean tostatzera, eta noski hidratoak, ogi moduan. Orduan, nik uste dut, ez, lasterketa ondoren, lehenengo pikoterak ondo da. Bai, rekuperazio ona. Eta gero hemen ikusten duzuen pusketa hau. Urtero, gorbean egon zaetenakan, txekor bat ikusiko duzuan erretzen, bezperatik gaina noiztik jartzen dira. Bai, gauean azten dire, Gaur gauean jarriko dabe, ez? Gaur gauean jarriko ez, gaur ez, ostiral gabien, parkatu. Ostiral gabien ipiniko dabe, erretan, eta larun baterako zenbat ordu duten dabe erretan? Janari hasi baina ordu bete lehenago datarra, ez? Bai, gauean, zite amabietan edo, zite? Amabietan azten dire, itxiko gara bera. Amairu amalagu ordu. Amabi, bai, landa. Zu txikiena ipini eta buelta eta buelta. Bueno, nik hemen, nahi izan nuen txekor bat ekarri, eta gero Euskal Telebistako personal guztiak gonbidatu eta hori. Baina, txuleta ederra ekarri dut, gainera hau, bitxor arginzonizeri eskerrak ematea, Azpeko Etxebarri jatetxea, gaur egun bagizuen munduko 6 jatetxe honenen artean dagoen jatetxea, eta bere betiko espezialidadea, txuleta txingarretan erreta izan da, eta gaur egun egiten dute, bereiek dana egiten dute txingarretan erreta, eta hori da izena eman diona. Eta nik 3 urte lan iteko aukera izan duen jatetxe hortan, hemendik besarka handi bat, lantalde guztiari, eta eskerrik asko. Eta ingo duguna, gero bigarren plater moduan, hori, eta honekin laguntzeko Bizkaian gauzenez, Gernikako piper batzuk. Ojo, Menu ez? Eta ero postria zure, hola zure kontu beratzen da. Postrien ez dut eskurik sartuko. Ze postrie... Sorpresa. Ez dugu esango zertan? Ez. Gero, beto, ez? Gero betiko... Bale, lanik jarriko. Nik gaur ez dakit zuentzako, ez dakit lanik. Honek betxo. Labien sartzen mazuz, labia 180 gradutan, eta 10 minutu, 15 minutu, buelta batzuk emango izkio lantzian behin, eta listo, labia horratzen dugu zo, hor sartu, eta horrek tostauta jarriko jango ditu. Gero hemen honi eman sartu eta horrein, bale? Eta zuri holaz, bitxu, honek sartu. Batera jarri. Eta ero oliba eta gatza zibere kontu. Bale, baina hartu ingo da zanak, ez? Bai. Bueno, gorbea zuzien. 2012an lehenengo esperientzia. Bai, eta gaina ja orduan izan zen Euskal Herriko txapelketa. Bai. Zenbat partei juntzien lehenengo urtean, bakizue gutxi gora bera? Bosteun bat, laureun edo azteak, laureun edo bosteun bat izan ziren. Osa, ja, urreneko urtean ja tope beteta. Bai, hasieratik beteta egozin izen emateak, bai. Eta, nun da, ibilbidea, lehenengo eta behin nun hasten gara, herri hasteko esan. Zean hasten da. Zeanuriko... Zean bertako da beratu. Lastarketa da, zeanurin hasten da, eta zeanurin amaituten da. Zeanurin o zeanin? Zeanin. Zeanin. Bada espadan zeanuri izango. Zeanuri esan dana kulertzeko, baina... Gero zeani topetan bada espadan ibiltzen badire. Bai, zeanuri. Zuek bota bestantzian, ideia bat iteko. Arratia gutxi gora eraten ontzate ezaguna ingo zaizue, hor Bizkaian,
Bilbotik aukera dago Gasteiz aldera juteko bidez berdina, horietako bat Arratiatik, Lemoatik, Igorretik eta aurrera, hor herri txiki bat, Zeanuri, oso herri polita. Biztanle inguru. Eta bere magal... Bai, lurraldez, klaro Gorbeiedeko gorre. Hor Karrantza uste dut hor dala handizenetakoe, gero, Abadiño eta, Abadiño zigarrenero da, bosgarrenero. Zeanuri irugarrena edo... Gorbea dan zuena da? Ez. Parte bat bituriko, Araba. Bueno, azkenean, Gorbearen magaletan. Eta lasterketa honen pixkat, nundi noraikoa horti da, pixkat Gorbea inguru hori ezagutzea matea bada, ez? Bai. Karo, jo. Batez be, ohiko igoera egin beharrean, beste leku batzuk ezagututea eta beste igoera batzuk edo nondik joan. Bai, betiko bideak erabili barik, ez? Askotan Gorbeiera beti leku barrietik igoten gara. Edo Paumakortetik, edo Lanbrabetik, edo dana dalako. Orduan beste leku batzuk ezagututeko aukera emoten da horrek. Gorbea bide asko eta ez eduteko modukoa. Nik egia zen Gorbea, ni hone betetzen jungo naz bitartean, Gorbea... Bai, gatza probat eta oliba, zure kontu, gure zun beste. Nik Gorbea esan, ez dut asko ezautzen. Lehen ezautzen du, lehen esperientza Gorbeatik junitzen, 3 hunditan. Eta, bueno, hor gaua ziten da, eta gauza handirik ez genduen ikusi. Baina gero, Gorbea zuzienekin ezautzeko aukera izan dut, eta niretzako oin bertan, eta mundu guztian indudan karrerak indu daz, eta iazko gaina aldaketa egon da, oin dela 2 urtetik ona aldaketa iaz, oin dela 2 urte aldaketa. Bai, lekanda sartu izan, eta aldaketa egon da, eta niretzat oin bertan munduko lasterketa politienetakoa. Ibilbide moduan, daneti daukozu, dekozuz leku teknikoa, dekozuz aldapa gogorra, dauzkazu lekuak korrika iteko, dauzkazu ikuspegi zora harxak, jende pila bat animatzen, dana dauka, lokatza, importante. Tako handixak enjun, zehan lokatza beti da. Beti orduan, ipini tako hon batzuk, zapatillak erosi tako honakin, ze bestela, 3 pausu aurrera, 4 atzera. 3 aurrera, 4 atzera, hori da beti. Bai, da oinarte suertea aukin dugu, ze honitan 6 urteetan, 5 urteetan, denbora hona induzku. Igez nahiko eskasa egon zan. Igez goixen belainu eta hotza eta fresko eta... Zuk esan dugu errika igez, ez? Justotik oraia jentea... Ikusten da nune goten da. Bueno, ni beste gauza batzuk iten nagoten azorro. Danei mierda eta eskerrak. Eta eskerrak zurreri sortean esan posible izango egizan, eh? Zenbat lagun batzen zaite hori guztia martxan jartzeko eta gerazki? 200 voluntariotik gora egoten gara, Zeanurikoak eta inguruko herrietakoak eta hori barik esan posible izango Gorbeia zuzien eta... Azkenean, ez da bakarrik ibilbidea markatzea, da, anoagunetan jendea jartzea, herrian antolatzea, herri txikia da. Horren beste kotxe, nun sartu garria. Dana. Gero aurreko egunetan dana ekarri, berdan material guztiegaz gora eta bera ibili, horreke... Izen ematetan, anoagune guztietan jentea behar da. Anoaguneak gora igon, ez da beste leku batzutan moduen, edo zein kotxean edo... Kotxean igon aldien lekuak, ez? Gauza asko kotxean igon aldie, baina beste gauza batzu... Gorrea puntara igon inber da. Eta gorrea puntan, zema dekoz, 1.400 da... Uruziekin, holako bai, baina, eta gero, gehien bat, lehen esan dizuena, horren besteko ospe hartu duen lasterketa bat izatera, 1.400 da laro eta lau. Hordoko zu perfil, gero... 1.400 da laro eta lau. 31 kilometroen 2.400 positibo. Ideia bat, 2.400 positibo nahi du esan, gorakoak direla 2.400 metro. Ideia bat iteko, Segamaizkorrek, 52 kilometroan, hori dauka, 2.400 da zerbait dauka, Segamaizkorrek, 52 kilometroan. Orduan, 11 kilometro gutxiagotan, ia desnivel berdina. Horrek esan nahi du, lasterketa gogorra dela benetan, oso gora beratzua, leku teknikoekin, baina oso politia, bauzka holan, oso pagadi zoragarriak, zelaiak enon korrikaen, ikusgarri, nik, zate dizuet. Eta maila handiko lasterketa segatidan dakigun, ja azteko 2012an jente oso ospetxo eraman zuten itzaldiak eramateko. Bat esatearen holan burura etortzen zena zigor Iturrieta. Horrek itzaldia monsan, lehen urtean da, maila... Bai, ondo urtean zan, Isilik esan nengoa. Gainez da izen ingurun izan, baina junitzen ni berbaitenan. Prentza horrekora. Nik behi onartzen duena gauza bat dauka txarra lasterketa horrek.
niretzat, eta beti oso gaizki, lasterketa hortan inoiz dut emaitza honek izan, ze Durango jaiekin batera da. Bai. Ba, itxaki biden duzu Durangoko... Hombre, claro. Durango jaie maja parkatu baina batzutako sakratu dira. Eta Durango jaietan, ba... Asteburu biziten dire, baten... Baten... Ja, baina nilako pertsona ezagun bate kompromiso handia asko dauko zerrixan, eta ez duen izaten egotia, ni derrigortuta jun behar izaten azara, jaietan. Vale, parkatuta zauz. Parkatuta zauz, bai, itxiko zegu. Aurten ez da iku. Bueno, gombiatuta zauz. Gombiatu, bai. Bueno, ikusiko, baina jau aportan, no? Bi daro eta zezerren barik. Fizikoki, bueno, itxaun, 30 kilometro, itxaun, laburra beba daukau. Itxaun, hori da, guk hemen, bi dauzkagu. Zukartu ez joke? Bai. Hau Lucia. Horita. 30 kilometro, 2400. Ekusten duzue, bueno, ba hemen, lehenengo ja, lehenengo igoeria ja, holan. Gero gorbea igotzen da, aldaminera bebai, hemen jetxiera bat, aldamin hau inguru hau zoragarria da, jetxiera oso polita. Bueno, 30 kilometro iteko fizikoki ondo. Baina, gero beste aukera badaukau, hau ia pixkatela, laburra. Bai, azterketa herrikoia. Herrikoia, bai. Hasiera bardine deko, arra arte onarte hasiera bardine da. Gero horre gorbeiera igon beharren da, kresterio guztien da, hori da, aldamin da hori pasau beharren. Segiben artean da, betiko bidea esango gu. Makurrekitik doan bidea, da iten da baldamin azpitik, ja hartzen dau neusien bide bardine. Da, azkenengo zatie da bardine, San Juaneko igoera guzti eta hori dana. Ja, esan nire arte egiten da bardine. Ketxean dugune da tontorra. Tontorrak ez diepa egiten. Esto zu esan zen? Bai. Esto zu esan zen? Bai. Jokin, ez hau gauza bat bakarrik euki oso. Bitu, olatzek berie fenomenoa. Olatz. Inde, ja prest. Bakarra ez totzigu esan, eta esan hemen, ekarri mesez, jente trebie, sukaldien agiltzen dana. Bueno, ondo da. Ondo. Ja, dana larri. Baina, eskerrak usaimen. Akao. Bueno, hau, izoz gaiu ere guztatzen, eta jokin lagundu mesez, eta handik irukatillu dauz. Ekarri mesez. Irurek. Eta hori, izoz gaiuen sartu. Bakizu egu telebistan olako trukoa dauzkagula, baina ezin gara. Bueno, berez izango zen, hauek, hiru zuku hauek izostea, eta behin izoztuta dauzkagunean, jungo gineateke, esan dezagun, sangria berezi hau egitera. Eta hortarako, hemen dakau, ardo bakizu beltza, nik horriakin behikusi dut, inoiz egiten, baina beltza normalean, eta gero gaseosa. Gaseosa gainera izaten da ez ura gasakin, baizik eta gaseosa, berez bakizu gaseosak azukrea daukala. Orduan hori izango zen erabili beharko genukena. Pitxar bat hartu, pitxar polit batero, eta, hemen, ikustezo, lanak aurreratuta, hau izango zen laranjezkoa, fruitu gorriena, eta musikana. Barrura sartu. Ingo duzana, gero kopatxotan, bitxo. Bakoitzai bat, bai, eta hiru itxi, Bakoitzai bat hori da. Eta, besti bota, horredia musikana, melokotarianak, horretana, barrura, eta ardoa horratzen. Naurrixa, gasosa geixo botakotzat. Eta hau, aizuer, umek ero etxian baldin baitu zue, ardo pixka, ero, ez, ardorik ez. Ardoa nausien da. Ardo bari, hau gozua. Holan, frutakin, gasosa pixkatekin, nahikua. Ordua, astuko. Jaz. Baukago, arbendolak ere, nik uste du, ja. Bada bela. Eta hemen dauzkazue. Hau, beste platertxo batean. Eta orduan menua izango zen, gutxi gora bera. Olibak, urdai azpiko pixkan, dozke. Urdai azpiko beti, jan behar baduzue, ordu erdi leheno ero oskaiutik atera, mesedez, Eta arbendolak, beste katillu batean, metxa. Katz pixkatu egotako diogo hori. Eta hau izan alda, zenbat denbora egiten du lehena, gutxi gora behera?
Hiru ordu eta laurden arte. Bai. Eta azkenak, zenbat baiteko aukera dauka? 6 ordu terdi. 6 ordu terdi, bai. Baskaltzeko, justo baskaltzeko helduko da, bai. Baskaltzeko helduko da. Bueno, lehena eta azkena heldu bitartean, pikoteorako, hemen daukazue. Tontakeria da, baina holan, lauen artean, eserita, honek, ni lasterketetan, normalean, claro, lasterketa guztiak gauzako xoak hartzen, eraten, ero isotonikoa direla, ero gelak eta barratxoak eta jaten dut, danak osoa dira. Eta gorputza niri lasterketa ondoren, hau eskatzen dit, zerbait gazia, eta fundamentuzkoa jateko zerbait. Orduan, hemen daukazue, gure gaurko lehen eskaitza, pitxarrak. Gero kotxe hartu beruzue? Olatxek. Orduan olatxe, hau olantzen. Gero txuleti dago atzetik orduan. Niko ez da, inongo arazoik, ez da. Hor badago. Baina, ardauk itxi gotatzet, Bai. Ez dauke hori. Horregaz ez tekote, teniko logiko. Eta, ez da egin. Menta zailo jartzen baina, bueno. Bati, aizkorreta jarriko dio bati menta? Bai. Ez da... Menta jarri du, baina menta ez du jotzen. Bueno, hemen daukazue. Oso ondo. Hola, txarbide, kulpina. Almendra berua dauzen? Bueno, txintxin behin bigu. Azulpina jano beto. Bai, ez. Olobiako beto. Honekan berua Bai. Bueno, gorbea zuzienegatik. Bai. Topa, eta, gotzon, zu esade etorri, baina zu haiti bai, Bai, batez bai bera haitik. Bera haitik. Hori da. Hau oso arriskutsu da. Jo. Bai. Hau edaten, hau azizkero ez da... Ez da oso amaitan, ez da oso amaitan. Ni lagun batek esaten, honek ez da jotzen. Jotzen da lurre josten zain. Bai. Bueno, gure lehenengo... Eta bai jaten jarri jo, Bai, oso dago. A ber. Honi lagunden biako. Baskaldu eta etorri gaur, ero baskaldu barik? Txeuser piketa. Txeuser dian da bai asko ez, Txuletarako, zue jakin jazu txuletarako. Karo, txuleta daura eta... Ba, espan ez dugu jan askorik. Bueno, holan hartu. Purloan. Eta urten, esan dugu lehenengo urtia Euskadiko txapelketa, eta ja 2017an Europako txapelketa. Bai, urten lehenengo egingo da Europan txapelketa bat, ISF egingo da txapelketa bat, eta urten Gorbeia aukeratu dabe txapelketa iziteko Europan. Horrek ekarriko dau, bai Europa mailan, bai Poloniatik, Holandatik, Txekiatik eta beste herrialde batzutatik jendea etortzea korrikan. Osa, goi mailako korrikalariak egingo dugu zen urten. Urtero, egia esan... Bai, egia esan Euskal Herrien bertan badako guz goi mailako korrikalariek, aurten Euskal Herrikoaz aparte, Europa mailan dozen korrikalari onak izango gu. Honenak, bai, eliteskoak. Gaur egun egia esan, ia zero azkenengo urtetan ni hona izenean, edozein Europa mailan punta-puntan dabitzen korrikalariak horra aurrean edatatzen dira. Bai. Lehenengo urtetik egia esan, lehenengo urtean ja irabez izabena Jonut zinka izan zen. Da, ja hortik, Jonut, Jokin, Aritz, Manu Merilla zei behirabaz iban baten. Da, beti egon dire, lehenengo 50 beti zin dire egia esan. Bai, ez? Bai, goi mailako edo horra aurrean ibiltzen. Gaur egun mundu mailako korrikalaria. Nik gutxi gora azkenean ezautzen ditut, gutxi gora ezautzen gara danak. Eta lasterketa honetan, eta bain, ni egon naiz Pikos de Europan, hor selekzioak eta zeuden, egon da lasterketa bikoteka eta hori. Eta han jendeak hitz egiten, da zeuden beste lasterketa batzuetako antolatzaileak, eta korrikalari izaten. Izu, gero azaroan ez da izela lasterketetara, ero urrian ez da izela, aurrena gorbea zuzien daukat. Eta ero gorbea zuzien, ondo nahi dut horra heldu, eta gero horren ondoren ero esango dizuet, haber jungo nahi zen, ero ez. Eta ja jendeak, hori, gorriz daukala, ez? Bai. Datorren astebukarako egun hori ja markauta, bereien egutegian, ez? Bai, hasieratik egin zan, korrikalari asko beda ipinkirugu kontaktu neta. Azkenan, ja, urte hasieran planifikazioa egiten hasi zirenan, ja, eta gu notizia emon giduna ganera Europako txapelketa zela, ja, Gorbeiera etorri gure zaurila korrikan. Bai, badauka zerbait, Bai. Antolakuntza. Gero giroa beste... Orokorrean Euskal Herriko giroa, hemendik kanpora juten zanean,
gure munduan korrikalari guztien artean gehien bat nabaritzen dutena Euskal Herrian dagoen giroa. Gu orain piko zenean gara, astebukara osoa lasterketan, eta jendea zegoen irteeran eta bukaeran. Ez zegoen mendi kaskoetan antolakuntzakoak kontrola eta hori egiten, baina hemen egia zan ja, hemen daude, ibilbidean zehar, gero badaude puntu batzu, gorbeako azkenengo igoeran beste zer, jende pila batzen dela, eta... Gero dau kombinada, nordan kombinauen irabazlea. Eta zein zago kombinada? Korrikan iten daunak, eta gero gauean aberne nordan irabazlea. Gero gauean jai egoten da, orduen hor kombinadan be txapela bai. Batzuk animetan dire, eta animetan dire. Bai, nik beti, entzun du, baina beti zoritxarrez Durango jaia jausten dira, errepikatzen dizuet, eta sortatu zaite ezin egon izatean. Ze lasterketaz aparte, programazio... Programazio handi da, bai. Bai, ez? Asteburu osokoa, bai. Hori txuletak nintzen. Txala horrerretzen daukago, eta gu txuletak egun gara.